Garagardo bat hartu ezkero, horrelako temple lasaiz, ez digu sortzen hainbeste kalte, ez du sortzen hainbeste gaitz. Batedan eta ezartzen gira, alako umore alaiz, garagardoak barra gainean, hortxe ikusten dira maiz. Garagardoak baldin badaude, nire bertan egoten naiz. Nire bertan egoten naiz. Unai, zuretzako kamiseta. Honekin harrituta naukate zeharo disimuloan deitu didate Ronaldo, baina hemen zeozer ez alda arraro, hemen nun daukagun naik ez aldago klaro, bertxoko presupuesto haundirik ez dago, bertxoko presupuesto haundirik ez dago. Naizta askotan agortzen zaigun gazteoi pazientzia, naizta ez daukagun beste hainbestek duten esperientzia, nork ez du igerri kaletan zehar gorriaren esentzia, milaka gaztek hau janzten dute ta haze elegantzia, horrela ere lortuko dugu noizbait independentzia. Gaitz, zuretzako kamiseta. Ni bizikletan ere ibiltzen naiz, Gasteiztik hemendik hona, eta nekatzen naizela noski, hori ez da inungo broma. Zen Pilarretik alde zarrera, dago ibilbide sakona, horruzten ditut nere odoleko plaketa eta hormona. Argatik probau egin nahi dut nik kontadorren miegau. Kontadorren mierda ona.
kamisetarik onena. Beste handiago bati tokatu ez izana dugu pena. Baina jantzi dut ta esan naia niretzat da bai zuzena. Bertara noizbait iristeko nik baitaukat itxaropena. Eta gogoki saiatu ezkero lortzen dana izaten dena. Larai, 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 lortzen dana izaten dena. Kristine? Jaiak helduta, turistaz bete, oi dira